Cat. What's up, you know what I'm saying? Donald D in the house. Homeboy Randy King. Quality Mac in the motherfucking house. Cold, cool. You know what time it is. Hey, yo, trip up this. Euskal gazteriaren aurkako erasoak eta kriminalizazioa ez dira sekula gauza berria izan Euskal Herrian. Izan ere, estatus apaltzaiez fasistek badakitegu garela herri honen etorkizuna. Askapen borrokan, gogotxo eta tinko lan politikoaren bidez, herria independentzia eta sozialismoa erdiestera eramango dituena. Horregatik, errepresioaren bidetik jo izan dute beti. Gu atxilotuz, torturatuz, mehatxatuz, jipoituz, isilarazi nahi eta ezinean. Azken bi urte hauetan gainera, errepresioaren termometroak gora egindu nabarmen. Eta eguneroko bilakatu zaizkigu sarekadak eta operazio polizialak, inkomunikazio eta torturak, euroaginduak eta bat. Gurekide eta laguna kostu dizkigute, Nahaia, Idoia, Ruben, Irati eta beste asko. Honen harira, urtarrilaren 20an Ezkerraldeko zenbait gaztek ekimen bat burutu genuen Baiontiko Merkatal Zentroan. Azken hilabetetan atxilotutako eta torturatuen eta torturen ondorioz ateratako izenekin osatutako zerrenda beltzetako gestei elkartasuna adieraztea zuen helburu. Bai eta Estatu Espainol zen frantsesaren estrategia errepresiboa gogo salatzea ere. Ekintza ikusgarri hartan, bi gazte zintzilikatu ziren merkatalguneko zubitik, eta ondorioz, bi hauek atxilotzeaz gain beste 10 pertsona inguru identifikatu zituzten. Gaur, 10 gazte gara ekintza horretan parte hartzeagatik epaituak izango garena. Alde batetik, merkatalgunearen eta indar polizialen jarrera salatzen dugu. Elkartasuna ez baitute inoiz geldituko. Mota honetako erantzunek argi uzten dute etsaiaren borondatea eskubide zibil eta politikoen defentsa deuseztatzea dela, adierazpen askatasuna urbatu. Bestetik, argi uzten dugu gure jarrera irmoki mantentzen dugula eta euskal gazteriaren kontrako erasoek jarraitzen duten bitartean, berauek salatzen eta geure elkartasuna lau aizeetara zabaltzen jarraituko dugula. Horretarako, beharrezko ikusten ditugun tresnak eta bideak erabiltzen. Gora Euskal Gazteria! Gora!